Gaur... Ostia, hasi da tira, kaia liberalak, Agusti xao jauna, ni izanen nahi zure egira, guazen bataia ikustera. Gaur, Somorrostoko bataia. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Haupa gandan. Zorika iztua protagonista. Lo dijo un artista vasco. Yatza! Bede 800 eta 74 martxoan gaude. Neguak bereak egin ditu jada eta liberalek orduntxe egiten diote Bilboko setioa apurtzeko lehenengo operazioi. Eta hoietxe guztiak Santanderretik etorri zan. Ejerzitoa berak hemetxe bota zituen martxoaren 23tik aurrera, Somorrostoko baiara honetan eta justo Barbadun ibaiaren Bilborantza joateko. Santanderretik etorri zen udaroste guzti hura, hasiera batean karlistek Santa Caballoseko portuan gelditu nahi izan zuten, baina ezin, esan beharra dago karlistek bateria guztiak, artilleria guztia Bilboko setioan zutela, eta liberalek ona 40 kainoi piezakin etorri ziela, eta gainera ere, ohikoa zenez, ejerzito errepublikarra, garai hartan Amadeo Saboiak atikatu egin zuen eta lehenengo errepublika genuen, baietxe guztiak artilleriaekin azkenean Pobeñatik sartu ziren Somorrostoko baiara honetan, montainon karlistak zeuden, eta baita ere, han bestaldean, atzean ikusten dugun, Trianoko mendietan. Eta liberalentzako oso zaila izan zen posizioak hartzea. Eta lehenengo operazioneak justun horko tontorroren kontra bideratu zituzten montaino mendiaren kontra, baino, esan beharra dago, karlistak oso ondo atrintxeratuta zeudela, eta nahiz eta errepublikarrek, estatuko tropek, edo kristinoek kainoiak eta zituzten, ezin izan zuten 23 martxoa 24ko egun haietan karlista defentsak gainditu. Eta triskantza izugarri baten ondoren berriro ere euren posizioetara erretiratu ziren. Eta handik hilabete batera berriz saiatuko ziren. Hogeita iruko batailaren hasiera hartan justo hementxe hasten dut. Eta Muskizeko elizan egin zituzten, jarri zituzten liberalek euren kanpamentuak. Eta ikusten duzu hemen, Muskiz eraldu bitartean zelako txoko polita dugun. Muskiz elizatea da, Getxo eta Barakaldo bezala, eta hau da bere eliza nagusia, San Julián. San Julián bera, San Julián de Muskiz. Muskizeko izena kompletoa da, San Vicente de Barakaldo de Meselaxe, eta hementxe izan zen, hemen, eliza bezalak eta, elizate guztia bezala, altozano baten dago, hemen txortxe ikusten duzue, Barbadun ibaia, eta orain Petronorrek okupatzen duen, Fadura guztia. Hane atzean ikusten dena Trianoko mendia dira, hortik ere Biaberde doa, Aldameseko trena, eta garai hartan ere berton jarri zituzten karlistek euren trintxerak, eta gero Baiara, orain Petronor dagoen tokian, Baiara nolabait enbutu baten bihurtuaz,
hor, atzean ikusten duzuen montaño bera. Batean eta bestean, Trianoko mendietan eta montainon, Bilborantza enputu baten antzeko egin zuten. Eta batean zein bestean, karlistak zeuden, eskupetekin, liberalei noiz erasoko. Orduan, karo, hauek ezin ziren Bilborantza heldu, eta handik hilabete batera, gutxi gora bera, posizioa finkatu zituztela, karlistak mendietan, gero liberalak hemen muskitzeko inguru guztia kontrolatuaz, erabaki zuten, baiara horren erdiari eraso jotzea, eta eraso horretako protagonista nagusia beste elizate bat izan zen, eta beste eliza bat izan zen, hau, San Pedrokoa. San Pedro nongoa, erantzun zue galderari, edo bestela, jarraitu ikusten bideoa. Hemen, liberalen korneta baldiran bezala, gure enkarterrietako astotxoak, alarma deia egiten, zeatik? Justun, hotxe ikusten duzue, primeran, muskitzeko petrokimika, baiara horretatik, handik Pobeñatik, sartu ziren, Santanderretik zetozela liberal tropak, martxoko azken egun haietan, 23, 24 egun hartan, hasi ziren lehenengo erasoa jotzen, San Julienera abiatu ziren, berton atera zuten kanpemendurik zerena, zentralena, eta antxe ikusten duzue, hasiera batean montainoren kontra joan ziren, zuzenian, baina ikusten duzue, aldapatzarraietan eta karlistak goian izanik oso txartu zuten, naizta artilleria gehiago zuten edo artilleria guztia eurena zen. Beraz, handik hilabete batera berriro errekuperatu, hildakoak eta enterratu talde kontuak, eta San Pedro abandonen kontra jotzea, otu zitzaien baiararen kontra, ez dakit ikusten duzuen, lomatxo batean dago elizaren kanpanerioa, eta ez dakit oso ondo ikusten den, ni atzamarrarekin arantza dago, Venga, esaten nuen ez, gaur egunean Gallarta ezagutzen dugu Abantoko hirigune bezala, baina hortxe, menditon tortxo baten galduta, elizatxoa dago, San Pedroko eliza, berez, elizatearen gunea, zentrua izan zena, eta hor zegoen karlisten kuartel generala, berton zegoen pretendientea, Carlos Eigarren uste dutzela, eta haren tropen kontra joan ziren, mailua balira bezala, liberal tropak. Eta lehen esan dudanez, edo berriro errepikatuko naiz, triskantza izugarria izan zen. Pentsatu, bai hemengo Galdameseko tren honetatik, zuzenean, tiroka aritu zitzaizkiela baita ere karlistak, montainotik ere baita, arantza zijoazen enean, eta gero gainera, abandon bertan, San Pedroko elizan bertan, troperik nagusienak zeuden, eta haiek ere, JFO aritu zian, liberalak akatu eta akatzen. Eta karo, gauza bada general bateke soldaduak bilaltzea arantza, baina beste gauza bada, soldaduak ere basakitela eriotzera zijoa zela, bigarren gudaldi honen amaiera latza berriro ere liberarentzako, eta batez ere, liberarentzako ez, batez ere, soldaduentzako, pobreentzako beti ere, kaka guztia. Pista Gastor. Lo dijo un artista vasco. Mentxe dago, Abandoko San Pedro eliza, denborak gudaldi hartatik ikutu ez balu bezala. Erdi jausita, eta karlista da gudaldi haietatik aurrera. Beste Euskal Herri bat jaio zitzaigun, modernitasunaren aroa heldu zen, eta arekin batera industria, eta industriarekin erlazionatuta, modernitate horrekin zerikusi handia daukaten alderdi nazionalistak eta ideologia berriak. Eta karlista da gudaldi haietatik Euskal Herrian nabari izan zen Eusko Alderdi Jeltzalearen jaiotza Bilbao 1800 eta 84ean. Eta hemen Abandon antzeko gauzak gertatu zian, minak
Han, karlisten trintxera zeuden tokian zeuden, Galdameseko trenbide horietan, eta pixkanaka, hirigunerik garrantzitsuenak, San Pedroko aketziren beste auzo batzuetan hasi zitzaizkigu. Gallarta minen alboan zegoen, eta antxe bai egin zitzaigun hiribildu haundi bat. Gaur egunean Abandoko udaletxea bertan dago. Garai baten hemen egongo zen, nora horrean hilerria ere badago, nahiko handitxoa. Izugarrizko triskantza Bilbao askatzeko, eta esan dudanez, historiaren azkena hemendik urrunera izan zen, Antxe, hortxe. Handik, Las Muñecaseko portua dugu, handik azkenean apirila baino lehenago lortu zuten mendiaiek pasatzea. Eta antxe jauzitzaigun frente guztia. Carlos Seigarren ark azkenean Bilboko setioa altxatu zuen eta Durango-antza abiatu ziren, gutxi gora bera, Nafarroko lurraldea kalik eta, oraindik ere, euren eskuetan mantentzeko. Eta oraindik ere beste bi urteko gudaldiak izango genituen 1876 urtera arte, eta hartan ja, esteia hartuta, azkenean, Carlos Seigarrena Frantzira ospaingo du berriro, eta naizta bigarren gerrate karlista hura Amadeo de Saboiarekin hasi zen, gero lehenengo errepublika etorri zen justo 1874 urte hartan, gudaldi guztia Alfonso Amairugarrenaren erreinuarekin bukatuko da. Eta honek ere esan nahi zuen, errepublika duta, karlismotik ere jente asko eta asko, azkenean borroka hura utzi zutela, beste borboi bat zutelako, tronuakoa da, foru kontu guztiak ere. Karlismoa edo behintzat, Carlos Seigarrena eta bai eta Carlos Maria Isidro de Borbon bere aitonak ez zuten borrokatu foruengatik, ez da pentsatu ere. Norberaren interesak daude hor, eta hauek errege eta monarka bezala bazituzten eurenak. Karlismoaren kontuak edo leitmotiba ere hori izan zela. Erregea nahi zutela, karlistek, eta foruzaleak triskantza guztiaren erdian altzutena egin zutela betiko legeak eta mantentzeko. Eta betiko legeak esan nahi du batzuen privilegioak ere mantentzen zituztela foru haiek. Herritik sortzen den lege bakarra, iraultzaren bitartez lortzen dena da.